Erokietako sakelak garagarrez beteta. Sukalderik ez bidean. Kanpaleku atxagarririk ez. Bizkor eta inoren oharkabean mugitzen ginen geure herrian. Apaiza lubakian zetan etzanda eskalearekin batera. Herri bat, nekez aintzinatzen. Martxa militarrean. Egunero taktika berriak asmatzen genituen. Zaldi eta zaldunen artera jotzen genuen zuzenean astamakilekin. Eta ganadua infanteriaren kontra usatu. Ondoren erretreta joz zalditeria eskai artean eraisteko. Binegar jileko zorigaiztoko konkalabea iritsi arte. Milak hil ziren elkarren gainean pilatuta, kainoien aurrean kodainak astinduz. Muñoak horri, gure olatu hautsiak laituta. Hil jantzirik eta zerraldorik gabe lurperatu gintuzten. Eta abuztuan gure hilobien gainean garagarra ernatu zen. Bueno, antologia du dijuen munduko poesia kaierak proiektuan barrinien, eta munduko poesia kaierak proiektuek azkenien ateatzen die, bueno, euskararak hartzen die munduko poeta ezberdinek. Eta harpidetaz funtzionatzen dunez, ba, irizte zaizkigu harpidu dunei, liburuek ba, urtean bi aldiz, etxera, ez? Eta, bueno, lehendatan ere erosi daitezke, baina harpidea nahi, ba, irizte zaizkigu etxera. Eta orduen, niri nola poesia gustatzen zitzaiten eta zaiten, eta proiektu oso interesgarria zanez, ba, proposa honien abeinati, bainat zara zolai, Bildumaren zuzendariai, itzultzeko Zimuzkini ia bilduma sartuko gara. Eta hortik, ba, sinitzen Zimuzkiniren liburu ezberdina irakurtzen, poemak aukeratzen, eta poema horiek euskarara ekartzeko ba, lan zen. Hor bai ikusten funitzen zemai zailtasun, bai hizkuntzagatik, bai termino, bai ditzitun mundu ruraleko ba, referentzien gatik. Hor lagunen laguntza batzuk bilau mitun, Carmen Irizarren izen aipatu behar dut hemen, ba, bera ingeles filologa izan da, ba, zenbait kontzeptu edo gai zailtzamarra egiten zitezkitenak argitzen lagundu zielako, ba, azken egiten un landu, gero behakin egon, berak zailek zitezkion kontzeptu horiek, ba, aukera posibilea bilatzen zituen, poema gaztertzen genituen, eta, bueno, hola salbatu genituen zenbait, bueno, zenbait zailtasun, eta horrekin, ba, poema sortu bat atean un gero, eta poema sortu horiek, ba, ja, arrisku, nire ustez arrisku gutxi jokin, arrisku gutxi jokin, ba, euskeratzen eta euskeraz ondo emateko ba, saiak eran zartu nintzen. Ba, ni Zimuzkini ezagutu nuen bere poemak, hain dala urte batzuk, alako liburu bat, bat abesti hartzetik gen. Hartu nuen, Irlanda arrazan, eta bar, hain dituzten, da gustatu zitzaiten desente. Eta gero, oparitan iritsi zitzaiten beste Zimuzkini beste liburu bat, eta bueno, ja, referentzi txobazalken eretzat. Eta gero, sartu ba, MPK-arako poeta bat aukeratzeko orduen, ba, ikusten nula, ingelesetik nahi nula ekarri, pixkat, ba, ingelesa bea lantzeko ere balioko zila hor nahi, eta, bueno, ba, ba gutxi asko kontrolatzetelako hizkuntza hori, eta hor, ba, Zimuzkini torri zaiten burua, eta, bueno, horretxe gaitik.